mamuk existitzen dizen edo ez. Eta zer dan lehenengo, edo eta mamuk existitzen badiz, dala beldur badakagulako, ez da? Eta galderi izan, zer da lehenago, beldurre edo mamu? Eta, bueno, ondukan uste dut ez da gatera oso argi, baina, bueno, hor lanketa bat egin eban, eta, ba, bueno, esan eban, ba, bueno, berbaen got horrei buruz. Eta gero azpixan egon beste galdera bat, edo beste zalantza handi bat, edo beste kezka handi bat, eta zan, beldurrak eraitxo eskun ziurtasun gabezia. Bai, eta gero ziurtasun gabezia horrek berriro beldurra eta mamu hori nola likatzen duen. Dordun, hori xelantzen zaiatu naz, amelda zen, indiferentetan, noski, ba, sarrera diferentekin, irtera diferentekin, batzuk argiago, gauza batzu eta sardiako itzi ginez, beste batzuetan esain argi itziz, eta egiz izan asko guztatzen gazta, argi-argi esplizituki gauzak lagabaik, edo gauzak, bai, agertu bai, lagati, bai, irakurripe, eukira xean pixka bat beran, ba, bueno, beran askatasune, beran irakurketi itxeko, edo eta aldenarketa horretan jarraitzeko, ez? Bale, izan zen, nahi neban lehenengo... Nahi neban lehenengo pixka bat ez arrela bat egon... Ez da hoxe ez atariko lunditura, sortu zidan horren ideia eta... Aire, ja, hor dugu, bueno, nahi neban esan, ipuin guntin batetarako, ez, zan, ia, zelanik aukeratzen duzun... Kasu honetan, narratibaren kasuan da, kezka, ez dut esango existentziala, ez dut uste existentziala danik, baina bai, kezka sarkor batetik sortzen gaztazela, ba, azterketa horrek etxen azteko, gogu baino gexoa da, naixe, beharra, eta orduan beharra dakaten ez, baina, azten zaz, erantzun horren bila, eta gero da, erantzuna, gero da, kasu zenin, horre, ba, forma literario bat ematen, ez da? Zinez garrisagoak isan, edo, errealitatetik urbilago egon daitezkenak, edo eta fikziotik urbilago egon daitezkenak. Baina, bueno, narratiban da, bat, poesian ikusten dut, beste bulkada bat izaten dela, eta bat ez behiz izaten da, nire kasun, sentimento bat. Eta adibidez, dakaten bi poesian liburutan, ba, bueno, bazterreko ahotsa izan zen, ba, ama izan berren itxan, eta hor sortzen den, apurtu behar bat, bai, apurtu behar bat, eta norberan ahotza agertu beharra, bai, esan ez, bueno, amanaz, ema, bueno, gorkundu eskonduten egon, bueno, emaztinaz, laninaz, eta pila bat hori argumento monbiarra jete guztiai ez, zehatxikazen ama, no zitxasun irana, no zitxasun idazten dozun, zehatxik idatzen dozun hori, baina ezker gandera, baina ikaragarrixak, eta, bueno, edo gazti nitxalako, edo amabarrixan nitxanelako, edo lanin beba, bueno, ardurako lan bat neukan, eta erantzun dizulako, pasaten dezua, berran ez pasaten da, bai? Eta orduan, bana izan eban, ba, punto bat jarri, eta zanago punto bat jarteko, poesi izan berda.